Bita de Tego Jokalaria. Espaile eta marrazaina. Aurreti direla, badato zelaira. Futbolzaleak, publikoaren txalo hoiek, eskertu ina izan dituzte Atletikeko jokalariek, eta eurek ere txalos erantzun diete. Valencia, Tabuenka, Larrazabal, Karanka, Andrinua, Larrainzar, Suantzez, Alkiza, Ziganda, Garitano eta Mendiure. Ordezkoen aulkian, Corino, Kike, Urrutia, Cortina eta Luke izango dira. Eta Newcastle United taldeari dagokionez, Erznicek, Hotiger, Beresford, Albert, Peacock, Howie, Lee, Bersley, Watson, Post eta Silas. Amabigarren zenbakiak Quarkentzat izango da, Hooperrek amairu eramango du, Drysdalek amalaua, Jupik amabosta eta Jifreik amasein. Eta hilabete honetan ez da sendatu Portugaleteko. Hasi da partidua. Barrekalde egiteko tokia handirik ez dauka. Larraintzar, Garitano bera, jaurtitzeko tokia proposa izan daiteke. Irriz egin du jaurtitzerakoan eta ateko sakea izango da. Baloia joduen momentu berean Lapras egin du. Bai, baina ondo dago. Ni uste pizkate behaien lerro hori pixkat aurreratzeko, bat emata ateratzeko hortzikan lako jaurtik eta inbiar dira pixkat irikitzeko, ez? Eta azken digaina, probatu behar dut ezaina ona dan otxarra dan. Da. Mendiguren. Garitano. Garitanoren pasea, Zigandaren zate, ez dago joko zantoko posizio horrik. Zigandaren aukera, pasea atzeran, eta baloia kornerrera. Alkizak errematatu du, baloia Howiren gorputzean jo eta kornererako bidea hartu. Bai, akizantzako postura nahiko saia zen hortik arremate beha ezkerra delako, baina ondo jaurti du. Kornera Gontzal Suantzezek atera du. Orain aukera Alkizaren zat. Mendiguren eta akizainek arrapatu du. Dena den, Jokos Kampo zegoen Mendiguren. Jokos Kampo zegoen Mendiguren. Ojo kaldi oso ona Alkizarena, ez? Beha oso postura behartuan zehon ezkerrak jaurtiketa bat egiteko eta oso ondo ikusi du Mendiguren hor erdian. Uste errepikapenean, ez? Mendiguren ez egoen, baina atzerago, bai. Baina ezin izan zuten jarraitu. Ez, nik uste eta indartu indiotela belar nori, ez batea eta bestea ibiltzeko. Baina askotan olako bat zelaien ekoizte baino beda, ba, ondo dago bat atzeratzea, ez? Gertatzen da nahi oso urrutiara antzera dagoela, bai, orain ikusti bueno. Sendatut ez dago. Burukada, doktorea, Robert Nick emandakoa, baina koizik kanpora joan. Zindu, Larraintzarek ezin du jokatu, esan du ezin duela jokatu. Aldatu egingo du. Bai. Zia eta Andinua urrundu du arriztua. Oso ondo. Alkiza bikain Zigandari. Zigandak ez du horri inor laguntzeko, bera doa erdian. Pasea Suantzez enka. Suantzez eki aurki, Zigandari! Zigandari kanpora. Zigandak ez du ikutu, edo ikutu badu ere behintzat ez nahikoa, beraz, ateko sake izango da. Oso jokaldi ona, atzetikean Garitano, oso ondo Bitorri, Bitor Alkizari, honek, zoragarri ikusi du Ziganda, paso oso normal dio, baita honek, zuan zezeri, eta azkenean ez dut ondo bukatu, baina berzera arriskoa, horre ondia berzera baiteko. Ander Garitano, oso ondo ikusi du, Larrazabal. Hori bitxi da Larrazabal, badu lekua erdiratzeko. Mendiguren ekin jokatea erabaki du. Honek berriro, Larrazabali. Larrazabal erdiran zato. Eskuinez erdirak eta Gontzal Suantzez egatzeran zikutu. Urrutiaren jaurtiketa! Urrutiaren jaurtiketa kanpora. Ah, berriro beste okera bat eta berriro berdina. Bi erdikoak utzi alde batera, bigarrengo zutonera baloi hori. Eta oso Suantzez egira bat zita urrutiari baloi hori berrize. Ba, jokaldi berdina, ez? Hori behar dute bi erdiko atzelari horiek
ebitatu behar dituzte erdirak horietan, no, jarte egin duten hori, arreska sortu dute. Ondo bideratutako jaurtiketa izan da, baina piti batea ditik kanpora joan da. Baintxe bertan eman du amaituzat, epailea, ea Txen Miguel Arraga gure lankideak jokalarien batekin hitz egiteko modurik duen, ez dakit atzeden aldian hitz egiteko gogontirik izango duten. Eta ez dute gainera zaukerarik ematen, baina bueno, alde egin duko gara. Oraintxe bertan hasi zaigu bigarren zatia. Birsley, Silar, Silar zeinaurti, kanpora, ez da Silar zizan, Lee baiti. Jaurti duena, orte duzu, Robert Lee, orain arte lesionatuta egon den gizona, baina partidu honetarako berriro berarekin kontatu ahal izan du Kevin Keeganek. Hortxe da korner jaltiketa, gaizki. Karanka oso ondo hartu dio aurrea Berzleri. Orain erdirak eta Kiganda! Eta horriak kanpora! Zentimetro guztiati baloiak kanpora! Hemengo futbolzaleak al eskuak buruan jarrita. Ba, erigutzen den berez izula horrek, eh? Gauzak ondo inda zauden, karankak oso ondo moztu baloia, tardinak eta horna. Zigandea, bere lan egin du hor zutez, erigutzen dut oso ondo fundela zigandea horrele guztu toni horta, ez du baitzitu da, justu, justu kanporatea da. Erigutzen atletik hor dagoela berriz partidua, eta berdin berdin segitu behar duela, azkenean, bukatu arte, bururik galdu gabe. Horrein gontzal zuatetek izan dezake aukera. Bakar bakarritago, Atletikeko inor gabe, berak jautzi, atezainak atzapatzen. Egalera, Larraza Valente. Mendiguren. Hortze da Victor Alkiza. Ziganda, Ziganda lentzat aukera. Jautzi, barri! Ziganda de gudo! Azaten genuen hori. Horre torik atzenean. Zuko Ziganda. Atezainak ere, gutz egin duena esan behar da, baina Zigandak gola zartu. Bai, bai, lehenia, beti izan dugu, bizentron arteko eta galetako pasilloria aprobetsatu behar dela. Horrengoen, Bitor oso ondo hori ikusiz, eta Ziganda oso ondo, ondo bukatuz. Nire guztien berezituen azkenean, ez? Atezaina, esan dugu ez dela, atezainoak aprobatu egin behar dela. Denak, horiek partiduak erakutsi dizkigu, eta hori esan dugu azkenean. Nire guztien dut, garbi irakutsi duela zein behar da, bifokaldietan, eta hori egin dute. Eta batiz bat ondo Atletik, beti burua hotz eukiz, eta bere jokoa egin dugu. Mendiguren enpazia dotorea, gero Alkizak eman diuna ere ezin hobea, eta Kuko Zigandaren jaurtik eta ezkerreko hankaz, barrura, atezainak, urtz egin du edo erdi urtz behintzapai, hogeita iru minutu gelditzen dira, supritzeko edo gozatzeko, baina Atletik zainen egin du. Baloia ez da kanpora irten epailean urtez bai, azkenean bai. Antigokoak indarrezu atera du. Zigandaren eta daukera, falta dira zilo epailea. Txartela. Txartela kuko Zigandaren. Eta egit, berak, bukatu hilo, ondo egin du bukatzeak. Azkenean ez dakiu, zizto azen jodun badu jodun, ez? Ondo egin du. Aurrera, lehenakoan, zuan zezek egin du berdina eta ez dio, esan lehenkoa dela. Esan dio, ez da, oin Zigandari atea dio, baina bueno, da ez bazun pitatu falta eta bar, horre bukatu inbehar du. Baita ere. Ez dakit faltarek egon den behar bada bultzaka da bai. Hogeita bederatzi minutu beteko dire mendik azterera. Bitxor Alkiza garrapatu du baloia, Ziganda bestaldean, Bitxor Alkiza jarraitu. Bitxor Alkiza Zigandari, Zigandari jako. Nabarmena egin du Ziganda, nabarmena. Irtengo da zelaira, ez dakigu Juanjo Valentziak ateko zakea egin baino lehen hori egiteko modurik izango duela ez. Baina zutitu beharra dago, hor, Piko, Pikoken aukera, urtze egin dute, jaurtik eta Andriruaren gortuzera, eta kontrerazuan, Gontzal Zuante. Hortzera Gontzal Zuante, balu barua joateko modua. Gontzal Zuante, penaltia, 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 Gontzal Zuante egindakoa, inoko zamarra behar da, baina penaltia garbia. Bai, bai, bihurtzen dut, ezak ikarri ezan da noiz, baina penaltia, epaia oso urruti zeon, eroina posturan. Baloidik ez ikusten ez ari penaltia. Baloidan bila joaten da, ezak igu, zontzez ez. Begira, lehenengo heldu, eta gero,
Zontez egetzen asko behar penalti egiteko, erretela neroriko zen ez, aion egozen detor penalti gaina, epaia oso urruti zegoen. Horregatik esan dugu, minuto samarra izan dela. Ander Garitano jautziziko pre. Hemen erabaki dezake kanporak eta atletike. Ea, Ander Garitano, Sevilla baino, suerte, obea due. Berroi gara minuto, Ander Garitano, Zutoñera, Garitano bat! Balio, es tu balio, es tu balio. Zutoñera, jota, berak ez dauka jotzi balio hori berriro. Bat eta hau, zazetik nagusi. Berlei, ez aio orto kirikutze behar. Berlei, oso ondor. Jaurtik eta, Anko Valenciaren erantzuna. Erdirak eta, Andrinoak urrundu. Josu Urrutia. Ate zaina, saldu zaio behar zen momentuan. Berriro ere, erazoan kuar. Baloia latikoran, Andrinoak urrundu du, jaurtik eta kantora. Kantora jaurtik du Peter Berlin. Hor bukatu behar du partiduak, eh? Demora pila bat pasa hor, baloia ukiarren bat txartelua gehiago eta izan enportanik, hor bukatu behar du partiduak. Berro eta bosgarren minutua bete da, publikoak oraintxe hueltatu du baloia. Mundu guztia hemen errojuari begira, eta horra, Juanjo Valencia egindako geldiketa ederra. Zauenka, hauenkaren utza. Bukatu da. Amaitu da. Amaitu da. Errogeita zazpi minutu terdi. Eta partidua amaitu da, Jaun Andreo. Atletik, hiruarren kanporaketa da. Atletik, Europan, azken sortziren eta dako. Zortzera, lortu da. Partido botó de aquí en Londres. Que llegue, gaño la saima, por eso no, eso no. Equipo, alegin a un día yendo, eta merecido el saletazun, eta equipo ganetan a Ulofia. Aunque era que le izan dituzu el gol que llegó el gol de penalti. Penalti, eta Bichor, eta Juco, beste, aunque era una, neukidu tío, baño, urduri pizca egon ginen, eta, bueno, ni gozo del gau, bi eta ut, edo hiru eta ut, irabazi merezi duela. Gure impulsiek baino, irudiek gehiago bari dute, Newcastlekoak inguru hortan daude batez ere, eta atletizaleak horra joan dira, Newcastleko mutilak animatzera eta txalokatzen. Eta hauek, atletik, oiuz, erantzun diete zurigorri. Benetan giro ikusgarria ezin hobea, hau zoramena da Jaun Andreok, eta futbola honela bizitzeak benetan merezi du, Juan. Bai, nik uste dut merezi duela, ez? Irudi hauek ikustea, bi taletako zaletu elkarrekin egotea, gustora dena, nik uste dut merezi duela, hau da kirola. Nik uste dut, zelaian ikusi duguna eta hori ikusten egitea behar du futbolak, ez gauza txarrak eta erakusten dira, gau erakutsi behar du. Eta zeuek nahi duzuen guztia futbol zelaian ipin. Izugarrizko burruka egin dute jau eguretaren mutilek, den dene, azkenean ezin zuten zutik ere egon, baina giganda txaputako gol horrek eman dio garaipen atletiki, nahiz eta Newcastlekoek egundoko pena hartu. Badirudi atletikek tituloren bat irabazi duela, hemengo giroa ikusite. Dena den, kanporaketa hau oso garrantzitsua zen, alde guztietatik, Europan azken sortziren eta iristea, importantea delako. Eta beste alde batetik, atletikek izan dituen arazo guztiak izan da. Aurrera pausua ematea, txapela kentzeko modukoa delako. Beste alde batetik, diruari dagokionez ere, laguntza garantza izango du Jose Maria Arrateren klubak. Gero agota jente gehiago futbol zelaian eta armailetan ere oraindik jendeza handia gelditzen dela esan behar. Nik uste hemen eserlekuetan dauden futbol zaleek ere oraindik badutela atletikeko jokalariak zelairatuko diren itxaropena edo horregatik ez dira hemendik irten. Eta domo santu egun hau
luzatu egingo dute futbolzaleek inolako zalantzarik gabe.